Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan berriztagarriak bai, honela ez plataformako kide den Gurutze Santxorekin hitz egingo dugu. Eta ondoren Nahiak Nahi taldeko Iñaki eta Nahia etorriko dira gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1924ko irailaren 30ean Truman Capote Estatu Batuar idazlea jaio zen. Gainera, 1955 urtean James Dean aktore mitikoa hil zen auto-istripu batean. Horretaz gain, irailaren 30ean ere, 1961ean Kike Amonarriz soziolinguistika, humorista eta telebista aurkezle gipuzkoarra jaio zen. Eta 3 urte beranduago, 1964ean Monica Bellucci italiar aktorea jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon gaur irailaren 30 osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Ezkaba eta Olabe arteko 121 errepide nazionaleko lanen lehen zatiaren 82 gauzatu da. Sare herritarrak euskal presoak etxeratzeko prozesori bultzada emateko antolatu duen martxa Lesakatik abiatu da. Nafarroko gobernuak 7.800.000 euroko kontratua baimendu du sendagasez hornitzeko. Txibite lehendakariak konfiantza du ekonomiaren berreskurapenerako bioteknologian enplegua sortzeko ahalmen handia baitu. 2022 planeko nekazaritzako aseguru konbinatuak kontratatzeko 3.500.000 euro onartu dira. Urteko azken 4 hileko asfaltatze planak 500.000 euro joko dituzten lanak barne hartzen ditu trafiko densitate handiko 9 kale eta etorbide nagusitan. Bertsolaritza irakaskuntzan txertatzeko udal programak eredua duten 9 ikastetxe publikoetako 37 adingabe talde izanen ditu. Eron, Nafarroa enpresako langile 10% greba hasi duten Nafarroarako lan hitzarmen propioa eskatzeko. Nafarroko artxiboak gordailuan hartu ditu Obanuzko Misterio Fundazioaren dokumentuak. Urdazubiko Alkerdi Leizeko azken aurkikuntzen berri emanen dute Ondariaren Europako jardunaldien barne. Urdazubiko Alkerdi Leizeko azken aurkikuntzak aurkeztuko dira bertan. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 5etan Txantreako Euskaldunon biltokian haurrentzako eskulan tailerra eginen dute. Gainera, gaur ere, Barainaingo kulturgunean eta arratsaldeko 8etan hasita, Idoiaren kontzertua egonen da musutruk. Ostiralean, bestalde, gure zirkuak saio bat eskainiko du arratsaldeko 7etan Antsoainen. Eta asteburuan, beste 2 saio izanen dira, larunbat eta igandean goizeko 12etan. Horretaz gain, ostiraleko 7:30etan, Nafarroako komikiaren azokaren barne, Nabarraldeko gidoilari eta marrazkilarien mahai ingurua eginen da Kondestableko zibiboxean. Hurrengo egunean, larunbatean, goizeko 10etan hasita, Heptameronen lehenengo zatiaren irakurraldia eginen da Kondestablen. Egun berean, baina arratsaldeko 5etan eta geltokin, Lorerik gorriena ipuin kontaketa izanen da. Musas eta Fusasek musikatutako liburuari Ibilbedi taldeko Amets Arangurenek jarriko dio ahotsa. Gainera, larunbatean ere, Barainainen, fadoak entzuten zituen gizona antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da 8etan musutruk lehenago sarrera erreserbatuta. Eta azkenik, igandean, Agoan taldearen kontzertua egongo da 8etan Atarrabiako kulturetxean. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, hezkuntza sailak lanaldi jarraitua mantendu nahi du, normaltasunera itzuliarren. Argazkian, labak itsasoan bere tokia hartzen duela erakusten du. Gainera, Bioespeinek Iruñera 40 inbertitzaile potentzial erakartzen dituela azpimarratzen du azal honek. Bestalde, Nafarroako pandemian egunero 10 iruzuri informatiko baino gehiago erregistratu dituela jakinarazten du.
Horretaz gain, Remirezek orain telebista autonomikoaren proiektua epeluzekoa dela esan duela jasotzen du Notiziasek. Eta Iruñean, 17. mendeko kartzelako aztarnak agertzen direla ere aipatzen du. Gai aldatuz, Barainaingo mugikortasun plana onartu dela jakinarazten du, Bildu eta Ahal Duguren botoekin bakarrik. Eta bukatzeko, Arnaitz Fernandezen osperako jauziaz aritzen da gaurko azal hau. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Foru Gobernuak eskoletako lanaldi jarraituak ez duela abendutik aurrera jarraituko uste duela da. Argazkiaren bidez, Labak La Palman delta izugarria sortu duela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroak bioteknologiaren sektorerako kapital eta talentu gehiago nahi dituela jasotzen du azal honek. Bestalde, Sadarren ehuneko edukiera izanen dela azpimarratzen du. Eta azkenik, erizainek ez dutela medikuen ordezko izan nahi iragartzen du. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Titularra, batzordea eta zuzendaritza Tubacexen hitzartutako akordioa hurbildu direla da. Argazkiaren bidez, Labeko idazkari nagusiaren deklarazioak nabarmentzen ditu. Esanez, greba orokorra egiteko garaia dela, Euskal Herritik eta Euskal Herriarentzat. Gai aldatuz, Lakoak gazteentzako soilik lan komunitarioak planteatzen dituela adierazi dutela jasotzen du azal honek. Bestalde, 9 presoren aberriratzea iragartzen dutela ere azpimarratzen du, haietako 2 hirugarren graduan daudelarik. Horretaz gain, Ondarroako arrantzale bat itsasoan hil dela aipatzen du lan istripuan. Eta bukatzeko, Rabat eta Madril Sahararekin jasotako kolpe judizialari buelta eman nahian dabiltzala nabarmentzen du Garak. Jarrai dezagun orain berriaren azalarekin. Espainiako gobernuak beste 2 batxilergo mota sortzeko asmoa duela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Tubacexeko gatazka konponbidean dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Jaurlaritzak Arkamuko eta Iturrietako proiektu eolikoak gelditu dituela jakinarazten du. Eta Jaurlaritzak ere udalek kultulekuak bermatzea nahi duela jasotzen du azal honek. Gai aldatuz, Ondarroako arrantzale bat itsas zabalean hil dela aipatzen du egunkari honek, lan istripu batean. Eta amaitzeko, Europar Batasuneko Justiziak Marokorekin egindako lehen sektoreko itunak ez dituela ontzat jotzen azpimarratzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Nafarroko aurrei ezartzen zaizkien neurri murriztaile gogorrak jomugan jartzen ditu. Horretaz gain, Ana Saroberen deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, egungo ereduarekin erretiratuen 87%ak ez dutela egoitzetan bizi nahi. Eta azkenik, Mayorga Ramirezen hitzak ere nabarmentzen ditu komunikabide honek. Esanez, Euskal Herria Bilduk sostengua eman beharko liokeela EAko kritikoek proposatzen dituzten irtenbideei. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur, osteguna, giro atsegina izango dugu. Goizean goizeko temperatura freskoa izango da eta lainoa agertuko da. Orduek aurrera egin ahala, hodeiak gutxitu egingo dira eta arratsalderako giroa eguzkitsua izango da. Soilik goi-hodei batzuk agertuko dira. Goizean haize suabea ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdera egingo du. Barnealdean temperatura maximoak apur bat igoko dira. Kostaldean berdintsu jarraituko dute eta gaurko balio altuenek 20 graduak gaindituko dituzte. Eta bihar udaberri giroa espero da. Goizean lainoa ager daiteke eta goizean goiz fresko egingo du, 10 gradutik azpiko balioekin barnealdean. Egunaren erdiko orduak aldiz oso atseginak izango dira. Temperatura maximoak 24 gradutara hurbilduko dira eta giroa eguzkitsua izango da. Soilik goi-hodei batzuk ikusiko ditugu. Arratsaldean hodei trinkoagoak agertuko dira eta kantauri isurialdearen mendebaldean tantaren bat bota dezake. Egunaren hasieran hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta egunak aurrera egin ahala iparraldera egingo du. Kaixo gurutze, zer moduz? Egunon ongi zer moduzuek? Ongi baita ere.
Bueno, konta eguzu pixkat, ez? Zu berriztagarriak bai, honela ez plataformako kidea zara, eta datorren asterako jardunaldi batzuk antolatu dituzue Kondestablen, eta horretaz gain ere kontzentrazio batzuk, ez? Navarraren aparean. Bai, hori da. Azkenean, Nafarroako energia eraldatzen taldean, Nafarroako herri eta haranen plataforma ezberdinetako kideak gaude, eguzki eta haize poligonoen inguruko plataformak alegia, ez? Eta, bueno, ikusita datorren astean, Nafarroa arenan antolatu direla trantsizio ekologikorako industriaren nazioarteko bigarren topaketa, alde batetik erabaki genuen guk topaketa alternatibo batzuk antolatzea, eta beste alde batetik topaketa horiek dauden egunetan, bai sarrera ekitaldian eta bukaeran kontzentrazioak egitea. Eta, bueno, topaketa horietan zer landuko dute edo zergatik ez zaudetea ados horrekin? Bueno, egia esan gu ez gaituzte gonbidatu ere egin topaketa horietara, ez? Eta, bueno, pues, pentsatu genuen aukera ona zela gure iritzia mahai gainean jartzeko, ez? Nolabait ere trantsizio ekologikorako hartu duten bidea, ez? Makroproiektuak izan dira, kontutan izan gabe horiek ere bioaniztasunean eta herri horietan bizi garen pertsonengan daukan eragina, uste dugu makroproiektuak ez direla bidea trantsizio ekologikorako, eta hori adierazteko batetik hor elkartuko gara, hasten direnean eta bukatzen dutenean, eta beste batetik bestelako alternatibak badaudela erakusteko, antolatu ditugu jardunaldi paralelo batzuk. Eta zeintzuk dira zuek defendatzen dituzuen alternatiba horiek? Bai, gu defendatzen duguna, zehazki Nafarroarako, hasieratik zuk esan duzun bezala, beti esan dugu berriztagarriak bai, baino ez horrela, eta ez horrela horrekin zer esan nahi dugu, lehenengo zehaztu behar direla ze energi behar ditugu, baita ere energi eskaria murriztu behar dugula, eta gero ardatzetako bat, energiaren ekoizpena, energiaren kontsumo lekuetan saiatu behar dela ahalik eta gehien egiten. Jakin badakigu energiaren garraioan, energi desente portzentai altuak galtzen direla eta horrek ere daukan inpaktua, ez? Eta uste dugu gainera, energiak ezin direla utzi oligopolioen esku, enpresa handien esku, baizik eta nolabait joan behar dugula energiaren subirautasun edo burujabe batetara. Eta horretarako ere ezinbestekoa da bai hiriguneak, poligono guztietan energiak ekoiztea, hori bai dira energia kontsumo handiena daukaten tokiak, lekuak. Ikusten ari gara beste batetik ere, Nafarroan ez dagoela plangintza bat, baizik eta enpresek beraiek jartzen dituztela plangintzak, ez? Enpresek aurkezten dituzte proiektu sorta, momentu honetan 60 proiektu baino gehiago daude mahai gainean, inolako plangintzari gabe. Orduan, guk uste dugu guzti hori gelditu behar dela eta herritarren parte hartzearekin planifikazio bat egin. Bai. Eta zer dela eta daude batean, ez? Orain 60 proiektu baino gehiago mota honetakoak. Bueno, argi dago, ez? Azkenean onartu da klima aldaketa badagoela, bazegoen aspaldidanik ere, eta batean horren aurka presa sartu zaigu, horretarako bateko neurria gauza guztien elektrifikazioa dela saldu digute, eta hor negozioa ikusi dute enpresa guzti hauek, ez? Hau izaten ari da, garai batean eraikuntzarekin sortu zen boom hori bezala, orain energia berriztagarriekin. Vale. Eta, esan dugu ez, zuek jardunaldi batzuk egingo dituzuela, eta jardunaldi horietan zer landuko duzue? Pixkat honen inguruko informazio eman duzue, ala... Bai, jardunaldiak izango dira helduden astelen eta asteazkenean, hau da urriak 4 eta urriak 6, Iruñeko Kondestablen, arratsaldeko 6:00 arratsaldeko 9:00 arte, bai? Orduan, egun bakoitzean, mahai inguruak izanen ditugu, aditu desberdinekin, astelenean izango dugu Sergi Zaladie, izango dugu Julen Rekondo eta izango dugu Julia Martí. Beraiek hitz egingo dute pixka bat transizio energetiko justu eta demokratiko bateranzko bidea nola egin,
hitz egingo dute baita ere Europako berreskurapen funts horiek kapitalismo berderako nola erabili nahi diren edo, eta baita ere hitz egingo dute larrialdi klimatikoaz, ez dagoela galtzeko denborarik eta honen aurrean zer egin, ze batzutan hori izaten dute berriztagarriak, klima aldaketa eta badirudi proiektu hauei aurre egitea horren kontra egotea dela. Hori pixka bat lehenbiziko egunean. Eta asteazkenean, lehenbiziko izango dugu Álvaro Campos, berak hitz egingo duela transizio energetiko zentralizatuari buruz, ezinezko aukera bat bezala, guk deszentralizazioaren alde egiten dugu, ze bestearekin ez dugu lortuko transizio energetikoa, beste gauza bat bai, energia esportatzea eta saltzea bai, enpresa pribatuek, baina besterik ez. Gero, Adrian Almazan izango dugu krisi energetikoaz eta saldu dizkiguten gezurrezko konponbideoi buruz, makroproiektua kasu, eta gero izango dugu Esperantza Ursua bioaniztasunaren defentsari buruz hitz egiten, azkenean klima aldaketa bizi dugun krisi ekolosozial baten sintoma bat da, eta ezin dugu horri aurre egiteagatik beste krisi bat sortu ez bioaniztasuna ere krisian dago. Eta aukera izango dugu olako 6 hizlariak entzun, eta gero hitzaldi solasaldi bat izateko beraiekin, zalantza, galderak eta hori. Eta nori dago zuzendua ez, edo nori egiten diozu gonbitea gerturatzeko? Guk nafar guztiei egiten diogu gonbitea, uste dugu denok entzutea garrantzitsua dela, denok jakitea zeren aurrean gauden garrantzitsua dela, baina bereziki gonbitea egin diogu Nafarroako Parlamentuan dauden partido politiko guztiei, eta baita ere proiektu hau tramitatzen ari diren 3 kontseilariei, ingurumena, lurraldearen antolakuntza eta garapen ekonomikoaren horien buru diren hoiei gonbidapen berezia ere. Orduan, haiei zer gustatuko litzaizueke azaltzea edo esatea? Beraiei, gustatuko litzaigukeena izango zen jardunaldietara etorri eta entzutea bai adituek esaten dutena, eta bai hor sor daitekeen eztabaida edo gainerakoek esan dezaketena ere. Parte hartzea behintzat entzutea gustatuko litzaiguke. Eta jardunaldi hauetara joateko lehenagotik izena eman behar da edo halako zehozen? Ez da, izenik eman behar. Aforo mugatua dago, edo orain arte zegoen, ez dakigu oraindik datorren astetik aurrera aforo hori handituko den edo ez, orain goztiren 80 plaza, baina ailegatu ala beteko da eta joaten diren lehenengoak izanen dira plaza hartzen dutenak. Dena den oso garrantzitsua streaming bidez ere ikusi halko da edo entzun halko da hitzaldia. Beraz norbaitek joaterik ez badu edo joan eta lekurik gabe geratzen bada, pantailaren atzekaldean parte hartzeko aukera izanen da bai. Eta bestalde ez, aipatu duzu elkartu zaretela herri desberdinetako plataformetako kideak ez, eta azkenean zer da zuen arteko elkarlan horrekin lortu nahi duzuena edo nola zaudete antolatuta eta zeintzuk izango dira hurrengo pausoak? Guk argi daukagu ez, herri eta aran desberdinetan proiektu desberdinak edo enpresa desberdinek aurkeztu dituzte proiektuak, batzuetan dira izesorgailua, beste batzuetan eguzki plakak, baina azken finean denek ezaugarri komun bat dute ez. Eta ezaugarri hori da makroproiektuak direla, enpresa pribatuek sustatutakoak, planifikaziorik gabeak eta bertakoen iritzia kontutan izan gabe eta bertako bioaniztasuna hori zalantzan kolokan jartzen dituztenak. Eolikoen kasuan gehienak dira lur komunalak eta baso lurrak eta eguzki panelen kasuan nekazaritza lur emankorrak. Bai. Eta uste duzu horiek geldi araziko dituzuela? Garaiz, zabiltzate eta lortuko da? Hori da gure helburua, ez? Guk uste dugu bestela horrek ere ez duela krisia geldituko eta beste krisi sakonago batean murgilduko garela uste dugu ezinbestekoa dela.
bai, hau guztia gelditu, hausnartu eta benetazko plangintza bat egin eta plangintza horrekin aurrera jarraitzea. Ederki. Bestalde, Nafarroarenan egun horietan zer egongo dira aztertzen edo zer buruz hitz egingo dute kongresu hortan? Nik zehazki ez dakit programazioa ez dut ezagutzen ez, baina izenburua hori da, Trantsizio Ekologikorako Industriaren Nazioarteko bigarren kongresua. Pentsatzen dut enpresa pribatu asko egonen direla, eta pixka bat beraien konponbideak edo aurkeztu dituztela. Guk hor hitzordua jarri dugu urriaren 6an, asteazkena, goizeko 8:30 10:00, irekiera pixka bat jardunaldiaren irekiera ordutegian, eta gero osteguna urriak 7, arratsaldeko 5:00 8:00 berriz ere hor konzentrazioa. Konzentrazio horren leloa edo zein izango da? Berriztagarriak bai, honela ez. Entzuten zaituzten? Espero dugu. Bai, hori izanen da. Ez dakitez, amaitzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko, bestela ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizukean. Gure mezu nagusia hori da ez, gu berriztagarriaren aldekoak garela, ez dazatela pentsa ezetz, baina hau modu antolatu eta parte-hartzaile batean egin behar dela kasu honetan Nafarroan, ez? Eta ez gure bioaniztasuna, gure basoak eta gure nekazalurrak suntsituz, enpresa pribatu batzuen interesari begira, beraiek egin behar dutena da hori gainera zerrira saldu hau ez da Nafarroako energi beharrak asetzeko bezik eta saltzeko. Primeran, mila esker gurutza gurekin hitz egiteagatik eta ongi joan dadila guztia. Mila esker zuei, bai. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Uharten, gazte antzerki tailerrean izen emateko epea urriaren 1-tik 6 izanen da Ugazten. 12 eta 18 urte bitarteko gazteei dago zuzendua eta azaroaren 4-tik martxoaren 17 arte eginen da ostegunetan 5-etatik 7-tara. Erroldatuek 50 euroko matrikula ordaindu beharko dute. Horretaz gain, larunbat honetan, Conservando la Memoria antzerkiaz gozatu ahalko da arratsaldeko 7etan kulturetxean. 9 urtetik gorakoi dago zuzendua eta sarrerek 6 euroko prezioa izanen dute. Igande goizean, 12-tatik aurrera, Ardanbera fanfarreak udazkenari ongitorria emango dio San Juan plazatik abiatuko den kalejira batekin. Eta egun berean gainera, Mikel Esain omentzeko jaialdia eginen dute arratsaldeko 7etan Ugarrandia kiroldegian. Edukiera mugatua izanen denez, sarrerak lehenagotik erreserbatu beharko dira. Eta uharterekin amaitzeko, urriaren 15erako Esako ur termaletara joateko gaueko ateraldia antolatu dute 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Izen emateak Ugazten egin beharko dira urriaren 1-tik 5 bitarte. Holtzako zendean, memoria historikoaren jardunaldiak eginen dituzte urrian zehar. Urriaren 8an, arratsaldeko 8etan, Ororbiako kontzejuan Benzidos antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da. Ondoren, urriaren 15ean, arratsaldeko 7:30, Non dago Mikel dokumentalaren proiekzioa eta hitzaldia izanen dira toki berean. Eta azkenik, urriaren 24ean, goizeko 12:30, Iberoko hilobian omenaldia eginen da, egia, justizia eta erreparazioa eskatuz. Eta bestalde, gai aldatuz, udalak WhatsApp zerbitzu berria estreinatu duela jakinarazi du. Alta emateko eta informazio guztia eskuratzeko, udalaren webgunean kontsulta daiteke. Iruñeko udalak jarraipena emanen dio bertsolaritza irakaskuntzan txertatzeko programari lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailakoi zuzenduta hiriko D ereduko 9 ikastetxeetan. 2008an abiatutako udal ekimen hau orduz geroztik ikasgeletan egonkor mantendu da, eta xede du ikaslei bertsolaritzaren oinarrizko teknikak ezagutaraztea, ahozko adierazpena lantzea eta testuinguru ez formaletan hizkuntza modu ludikoan erabiltzea. Eta bestalde, Iruñeko udalak 500.000 euro inguru inbertituko ditu hiriko 9 kale eta etorbide nagusi asfaltatzeko.
Jarduketak iraiaz geroztik ari dira egiten, eta urtearen amaierara arte iraunen dute. Laster, trafiko dentsitate handiko bideei eraginen die, hala nola Zaragoza, Baiona, Sanduzelai eta Kataluniako etorbidei, eta Irun Larrea, Concepción Benitez eta Nafarroako Gorteen kaleei. Lan horien kontratuak espazio publikoak eraberritzeko lanetarako esparru akordioaren lehenengo ataletik datoz. Irailean, udalak dagoeneko jarduketa egin du Antxo Azkarraren etorbidearen eta Fuente del Hierro kalearen arteko biribilgunean. Eta Txantreako Aita Adoain kalean, hurrengo jarduketa Zaragozako etorbidean eginen da urrian. Nahi taldeko Naia eta Iñaki ditugu gurekin, platoan. Kaixo bikote. Haupa, geixo. Zomoduz? Ongi, oso ongi. Nola hasi da ikasturtea, zuentzat? Gogoekin, hasi gara lanean eta gauza berriak egiten. Adibidez, ze gauza berri hasi zarete egiten? Gara, Iñaki, suelta. Bueno, konposatzen ari gara, konposatuta badugu abesti berri bat, eta, asteburu honetan grabatzen izan gara, bai. Estudioan? Bai, estudioan sartuta, asteburu osoa, eta uste du lan bikaina, aterako dela. Bai, berezia da, edo desberdina da, kantua, zer du? Egia esan, ezberdina da, zeren, orain arte egin duguna da, nahi, ni kantautore bezala atera nintzen eta abesti horiek banda bezala bilakatu, baina abesti hau egin dugu denen artean, eta hori nabaritzen da asko. Bai, zertan nabaritzen da, adibidez? Hori bakoitza jarri diogu abesteari gure era, gure esentzia. Denen egindako zerbait da, eta gero baita ere ikusi dugu zuzenekoak egiterakoan, eta esan nahi dugu agian beste abesti bat, ez dakit kaineroa, edo pizka bat hor ikusi genuen zuzenekoaren egin ostean eta dena esan genuen, bat kaineroagoa eta denen artean landutako zerbait da. Kantu hau eta gero, zer agian estilo aldaketa bat emango da, ala mantenuko duzu? Estiloa, orain arte esango nuke izan dela pop rock eta beste hau da rock pop. Pizka bat, pizka bat, atope con el pop, Eta, zer nolako uda izan duzu, kontzertuak ematen ibili zarete, ala? Ez asko. Noiz izan zen? Egoeragatik, ala beste? Ez, bakoitzaren egoeragatik, bakoitzaren oporrak, eta gero ez dira atera. Ez dira atera. Esaten duen agenden konpenetrazioa, zaila da gure kasuan. Eta gero baita ere egia da, telefonoa ez duela dei bat izan, ez da ere. Orain ez, Nafarroan bira horretan parte hartzen duzuen, ez? Bai. Nafarroan barna bira, uste dut? Nafarroan biran barna edo, uste du. Bai, izango dugu, urriaren 8an etxaldiarana eta urriaren 23an beran. Eta horrek zuei zer suposatzen dizu horren parte izateak? Guretzako, ateratzen direla bi kontzertu eta jartzen duela berriz makinaria martxan eta kriston poza eta bi kontzertu izatea beti bizi poza dela guretzat eta orain ari gara prestatzen, berriz ensaiatzera, Bai. Zegoen, Miguel? Bai, gustora. Bai? Bai. Orduan gogoekin. Bai, beti.
kontzertu bat emateko eta... Bai, eta espero dugu gero jarraitzea, kontzertu gehiago izatea. Orduan zuek ez, udan geldialdia eta ea orain martxatzen zuen. Bai, hori da, umeak bezala. Bai, abesti baita ere sartu gara pixka bat sortze prozesu horretan, atera dugu abesti hau, baina baita ere daude gehiago atzetik. Baina esan dugu, gutxina, zergingo dugu hau, gustoko dugula, eta aterako dugu urte bukaeran, eta pixka bat orain jarriko gara baita ere bilatzen dugu, esan ez dugu jarri gure partetik. Apur batzuk edo hartu dituzu. Bai, eske pandemia kontu honekin, eta bai, zaila da, eta baita ere kontzertu motal eta eserita eta... Bai, pasatuko da, eska bukatuko da, itxarongo dugu eta... Bai, azkenan luztatu da, ez? Luzatzen ari da, bai. Antza denez, orain aterako gara. Non dago argia. Orduan zuek pixkat gelditu zarete pandemiaren guzti honekin eta agian desmotibatu zaituzte taldekideak? Ez da izan arrazoi hori. Azken finean, bildu ditugu ideien batzuk, baina ez diegu jarri hori da, forma eman edo... Orduan, orain horretan ere zentratuko zarete gauza berriak sortzen? Orain bai. Apunteak eta zer dugu hemen, eta bai, lantzera. Bai, nire kasuan, orain arte eske pandemiarena izan dago, matakean. Baina orain ateratzen ari garela, berriz nabaritzen da. Nire kasuan, nire izatearekin. Barriba, gora, bera. Orduan orain gora eta... Bai, dana. Eta aurrera. Noski. Eta, somatzen duzu jendeak ezagutzen zaituztela edo geroz zeia, ez? Bada denboratxo bat badara mazuela jotzen eta talde bezala? Ezagutu, agian ez arlonen gatik. Agian Iruñerrian gure lagunak eta gutxi gehiago. Bai somatu dugula, azkeneko kontzertua zein izan zen Burlatakoa. Burlatakoa. Kulturetxean, ginen ez, baina... Bai, jendeak abesten zuela, sabes? Eta hori da, Zebel berria. Bai, jendeak. Estribilloak eta bestea, eta... Bai, hori... Eman zuen kontzertu gutxi egiten agian? Etxean. Abantainarekin, ez? Somatu duzu jendeak gogo gehiago dituela ateratzeko edo kontzertuetarako pixat behar hori dagoela? Bai, noski, jakina bai. Hori jendeak esaten du, baina... Honen aurretik baita ere jendea kontzertuetara joateko eta nik esango nuke ez dagoela ohiturari, esango nuke orain aitzaki berdina egongo dela kontzertuetara ez joateko. Zergatik uste duzu ez dugula ohitura hori, gero ez jendeari galdetzen badiozu mundu guztiari gustatzen zaio musika eta entzuten du, ez? Bai, entzuten du, baina ez da bioten da nire vibra. Bai, joaten dela, baina ez dakit ongi pasatzera edo ez hostia hau ikustera eta hor benetan ikustera pelikula bat ikustera inoko bazinak ezan. Hostia bat, me jaldera birra, la txapa, lebir la última txilija. Jende askok talde ezagunak hori da, adibidez guk sortzen ari gara eta jende askok ez gaitu ezagutzen, beraz ez da animatzen adibidez gure kontzertuetara joatera, ez dakit. Hori guri dagokienez, bai, baina, nire ustez bai, jendeak gogoa daukat, mugitzeko, dantzatzeko, ez dakit hori bai, nik nabaritzen dut. Pixat, ez bukleantzeko bat da, ez zaituzte ezagutzen ez doaz, baina ez zaituzte ezagutzen. Hori da. Eta nola ateratzen da hortik edo? Ez dakit,
Zuen esker, adibidez. Ez, bueno, gure asmoa da Nafarroatik ateratzea, ez dakit. Hori izango kontzertu hauekin aterako garela txarri gara nazera, eta berara ia da, plana. Bai. Eta iako ateratzen bagara ara Gipuzkoa. Hori izango da, ikatzen helburua. Bai, hori da helburua, bai. Bueno, orduan, zuen kantu berri gehiago urte bukaeran, ez? Izango ditugu? Gutxienez, bai. Bat, soilik izango da. Bai, joango gara hori kantazkan. Osea, argitaratuta bat bakarrik izango da. Beste batzuetan lan egiten ari gara. Bai, badaude, gehiago, eta... Pozik, Pozik, hori esan dako habein. Alde bezala egin dugula dena, eta baritzen da hor puntu hori, eta... Nik uste dut heldu dira zerbait polita egiten aldu gara. Eta inoiz nahiak entzun ez duen norbaitik, nola zaudutuzten berezte musika mota egiten duzuen edo zerben egiten duzuena, ez? Nola zaudutuzten? Nola azaldu? Nolakoa den gure musika? Bai. Zarpituko duen, ez? Entzuten badu, jartzen badu... Saltzailea da, bera. Beraz, aurkituko du pop rock talde bat, euskeraz egindakoa, eta letra beti izango direla, bizipenetatik ateratako zerbait, eta beti ikuspuntu ez oso zuzenetik, orain arte behintzat. Pero aquí anda el ramalazo eta hay que pegarle la frente. Baina hori, nire ustez dela nahi patxegina, baita ere ikusi dudala ez doala fokalizatuta gazteei edo helduei, eta nik uste dut nahiko zabala dela baita ere, ez dakit. Mundu guztiak gustatzeko moduko. Bai. Bai, ez. Karo, sortu dugu, ez gara gazte. Ez gara gazte, ez. Gazte. Eta hori, sortzerakoan baitaren agaritzen da, elkartuko baginoaren gu gozto, zerrein dela bost urte. Beste zerbait aterako zen. Baina gure amorrua eta hori bideratzen dugu, sentitzen dugu momentu batetatik eta horrela ateratzen zen. Orduan gomendatuko zen nukete, musika entzutera. Bai, nik uste dut jartzen duzula eta ez duzu esate. Kitan ez da popera da agian pizka bat bai, baina ez... Entzun daiteke. Zer ba? Bai, ze momentutan, ez adibidez da egokian zuteko ez dakit. Bai, dozein momentutan, badaude... Denetari. Imaginatzen batez ere, kotxean, basuri, bai, hartzen duzu betorrekoak, aquí, hor, ¿sabes? Ordu momentu horretan. Bai. Zaituzteko. Primera. Ez dakit ez, zerbait gehiago, zerbait aipatu nahi duzuen, besterik gabe momentu zero, bi kontzertu horiek ez, Nafarroan. Bai, bez ere. Eta gero, abendurako edo kantu bat aterako duzuela. Era Durangoko azokan egon gaitezken? Bai, Durangoko azokari begira, eta komentatzea, egia esan sare sozialen kontuarekin baduto talka pertsonal bat, baina baita ere, baina hori, sare sozialetan jarraitzea eta hortikan ezagutu alko dutela jendea zer egiten dugun, ez ateratzen dugun, eta hori egongo dela informazio guztia. Eta gero egongo garela etxarri beran eta kontzertu erragai batera, eta gero gustu handiz hartuko dugula gara bat, eta hor sortuko dugu. Jendea ezagutzeko prest. Bai. Mila esker. Zuei,
Bai, zuei. Eta ongi ondo dira guztia, kontzertu gehiago ateratzen diren. Bai, joe. Animatuko zara zu? Ez dakit ikusko dugu. Vale, joe. Benta, etorri, tira. Garo, zatozte. Saiatuko gara. Garo. Mil esker. Bai, zuei. Esker. Plazer utxa. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko nahiak nahiren bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Baloratu eskutan duzuna beteak izan aldira zure nahi guztiak begiratu atzera nola pasatzen diren egunak elkarri lotuta eta orain aukera dezaku hasi da loratzen ahokabetan nabarita zirrara sentitzen ularra dekorazioa askatu nahi nuke barruan ahazten didana jarrera bideara behin ta berriz errepikatzen da gauaren ilargia adibide gisa eta orain nonda irten bidea ezinezkoa izango zen tranpa txiki bat gabe hasi da loratzen ahokabetan nabari da zirrara sentitzen ularra dekorazioa askatu nahi nuke barruan ahazten didana ta ezaztu hasi da loratzen ahokabetan nabari da zirrara sentitzen ularra dekorazioa askatu nahi nuke barruan ahazten didana jarrera bideara Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.